Naiz irratian, bigarren kafea.
Arratsalde on dizuela, gaur laborategia lekuz aldatu dugu. Gaurtik asteazkenera, bigarren kafea Durangoko azokan hartuko dugu. Bai, streaming bidez ikusi dezakezuen bezala landako gunean gaude. 4.200 metro karratu hauetan hotza egiten du, baina kafearekin eta gure gonbidatuekin giro goxo-goxoa sortuko dugu. 56. Durangoko azoka da urtengoa, baina guretzat lehenengoa da, beraz pixka bat urduri gaude. Hau da sormenaren festa, hau da euskararen festa. Idazu bide berri bat egiten zure alboa jarrita, zurekin eman gura ditut urratsak, hurbildu naurki baten korrika. Mundu bizi nahi du, itxuen begiekin ikusi. Egunezin aproposagoa aukeratu dugu Durangora etortzeko. Abenduaren 6an, batzuk onartu ez dugun konstituzioa ospatzen duten bitartean, guk euskarazko sorkuntzak ospatuko ditugu. Historikoki guretzat egun potoloa dela esan dezakegu 1980ko abenduaren 6an Euskaldun egunkariaren lehen zenbakiak kaleratu zutelako. 1989ko abenduan Durangoko azokan zehaztu zituzten egunkariaren ezaugarri nagusiak edo 11 oinarriak deiturikoak. Euskaltzalea, nazionala, zabala, baterakoia, alderdi politikoekiko independentea, erdal komunikabidekiko independentea, ez instituzionala baina bai diruz lagundua, profesionala militantea eta berria. Euskal Herria osoan zehar egindako kanpaina baten ostean 1980ko abenduaren 6an lehendabiziko alea kaleratu zuten, 32 orrialdekoa. 2003ko otsailean, Espainiako Audientzia Nazionaleko Juan del Olmo epaileak Euskaldunon egunkaria itxiarazi zuen, etaren tresna izatea leporatuta. Eta egunkarian zuzendaritzako kide edo arduradun ziren 10 lagun atxiloarazi zituen. Hori suertia nahikoak diren oiena, sasi guztien gainetik handabiltza egan, inok ez zidan esan euskaldun izatea zeinek ez. Baina begira, euskaraz idazten jarraitu dugu. Batzuk egunkarietan eta beste batzuk sarean. Gaurko egunez, 2001an euskarazko Wikipediaren lehendabiziko artikulua idatzi zen, lurrari buruzkoa. Lurra eguzki sistemako 3. planeta da, dentsoena eta bizia duen planena ezagun bakarra. Horrela hasten da euskarazko Wikipediaren artikulu zarrena. Egun, 383.977 artikulu ditugu, eta erregistratutako erabiltzaileak 129.663 dira. Gaurko egunez duela 10 urte Durangoko azokaren baitan Euskal Wikipediaren 10. urteurrena ospatzeko asmoz Euskal Wikipediako edizio maratoia egin zuten. Bertan proiektu horri buruzko hitzaldia eskainitakoan egunean zehar partaidek eta bertaratutakoek Wikipedian zuzenan editatzen ikasi zuten. Saioak irauntzuen bitartean tutoren laguntza jasota. Horrela, pixkanaka Wikipedia hazten joan da. 2018ko uztailaren 18an egin zuten 300.000 artikulua, euskararen jatorrari buruzkoa. Euskararen jatorriak zalantzak sortzen jarraitzen duen bitartean, nik badakit euskararen etorkizuna non dagoen, edo etorkizunaren ardatz bat behintzat zein den. Hauxe bera, Durangoko azoka. Liburu guztiak ezin etxera eraman, eta hor dago arazoa. Nola aukeratu? Bai, ez da lan makala, Amaia. Joan zaitezke idazle gaztetxoengana edo jo dezakezu klasikoetara. Gaurko egunez jaio zen Nikolas Ormaetxea Pellejero horixe ez izenaz ezagunagoa Gipuzkoar idazlea. Bigarren pizkundeko idazle nabarmena izan zen, gerra aurreko belaunaldiko kidea, Lauaxeta, Lizardi eta Loramendirekin batera. Esan dizuet abenduaren 6 egun aproposa zela, Durangoko abentura hau abiatzeko. Bai, gainera beste efemeride bat aipatu behar dugu. Gaurko egunez hiltzen Primi Erostarbe, Euskal Herriko emakume pandero jole eta irrintzilaririk ezagunenetako bat. Astoarekin herri batetik bestera mendiz joaten zen, eta bakardade horretan ikasi omen zuen irrintziak botatzen. Bazuen irrintzi berezi bat berde xamarra, eta horregatik Amona Berde deitzen omen zioten. Gerra zibil ostetik 80ko hamarkada arte Valentin Aldalurrekin batera plazaz plaza ibili zen. Goizaldi eta argia dantza taldeekin ere 20 urte saritu zen, Euskal Herri osoan. Europako herrialde batzuetan ere jo zuen panderoa.
adibidez Suitzan, Alemanian edo Austrian. 1982ko San Martin egunean jo zuen azken aldiz jendaurrean. Iturriaga primieros tarbe emakumeak era eta harro gaude. Eta gu ere euretaz harro gaude, baina baita hemen egotea ikusi ditugu abesti honen sortzailea, kuntza taldea, hementxe dago landako gunearen, beste aldean. Inguruan dituzte Kerobiatarrak, Lier, Rizaro, Julen Alonso, Idoia, Txilmafia, Dupla, Javi Muguruza. Eta atzekaldean, Gatibu, Zetak, Zart kolektiboa, Bulego. Zenbat aldatu diran, gauzak urte gutxitan, urrundu ginen eta ez da berdina, gure kantu gordinak utxik daude zugabe, bai nork esango zuen. Eta nola ez, liburuak. Argitaletxe ugari jarri dituzte euren estandak, liburuz josiak. Guztira, 219 erakusmai dauzkago. 980 nobedaderekin. 723 liburu, 143 disko, 37 aldizkari eta 337 bestelako. Zer dira bestelako hiek, Goiuri? Mota askotako egutegiak, egurrezko kuadernoak, Etxepare Lizeoaren Euskal Herriko mapa, panpina, jostaiuak erensugeak. Gaur guzti helduko diegu literatur zein musikari eta ospakizun batekin hasi behar dugu edo abiatu behar dugu saioa. Mikel Urdangarin gerturatuko da gurera Aitzetan diskoaren 25. urteurrena ospatzera. Eguzkiak emondaien indarra eskueri solia itzeta barroz zaunia mendiko basoetan. Eta Arkaitzkan horekin zinemaren munduan murgilduko gara pixka bat. Literaturaren alde jostarienetik zinemari omenaldi bihurri bat egin dukanok. Luis Buñuelen eta beste artista askoren testu, film, elkarrizketa zati, poema, ofeko ahots eta bestelakoekin. Eta Alain Agirrek uste du, bere erakusmaian egongo dela liburuak sinatzen, baina guk lortu dugu minututxo batzuk lapurtzea eta berarekin hitz egingo dugu Karenaz. Eta Boktegi euskarazko mota guztietako liburuak eskaintzen dituen plataforma digitala ezagutuko dugu. Badakizue, koronavirusaren asuntonekin eremu digitalak geroz eta indar handiagoa du eta. Gainera, leku privilegiatu hontatik azoka guztia zelatatu dezakegu, beraz, azken orduko kuskuxoak kontatuko dizkizuegu. Aizue, asteko orduare badugu. Abenduak 6 ditu gaur, eta astelena da, eta Durangoko azokan gaude ongietorri guztioi bigarren kafera. Zuekin, jaun Andreok, ostiraletik hemen Durangon dena pentsatzen, dena ikusten, gertatu denaren berri duena, akaso diskotxo batzuk ere saldu dituena. Eta dena esan behar badugu, lehenengo egunetan Durangon kalefakzioan aurreztearen ondorioak ere, bere hautsean nabaritu ditzakezuen emakumea. Goiuri ez eiz Arrandi, arratsaldeon! Arratsaldeon Durango! Baina ez pentsa, Maiar Resendegiluz ere ibili da Durangotik, diruak gastatzen, xoxak uzten, horretarako dago eta Durango, eta gaur lanera etorri da xoxoiek berreskuratzea. Maiar Resendegiluz, arratsaldeon! Kaixo, kaixo! Hizketan ari zaizuena Iñigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 285 ditu. Lehena Durangotik saionen historia laburrerako noski, eta abenduak 6. Arratsaldeak 4:11 hemen, 3 gara, baina lehen gonbidatu ere Laister aurkezteko moduan izango gara. Ongietorri guztioi, bigarren kafera.
Eta guk Lierren kantu honekin Asirekin abiatuko dugu gaurko saioa, baino pentsa, Zer dau? Azokaren zarat, Eta noski azokaren zarat ere maite dugu, badu berezko hotxa azokak eta hori dastatzen behar da. Mendekin ibiltzen Eta guk saioan maite dutekin abiatuko dugu, egunero bezala, orain arte egindako 285 saio hauetan. Beraz, zein abiatuko da? Amaia Goiurik ez ditu txokolanak egin, zuk bota maite duta. Gaur dunia hasiko naiz. Nik maitez gaurko eguna delako, ez dakite, leku askoten edo ezin dugu ze jai egun hartu aukeratu, eta jai arrotz batean, hemen egon, Durangon egon, eta euskaraz gozatzen, euskara ospatzen eta noskizuekin egoteak, asko pozten hau, beraz gaurko eguna asko maite dut. Du behar bestetik Nik maite ditut, beste maite dut bat landuago ere badaukate, baina hola bapatekoa da gure entzuleen mezuak. 4 ertzaina horiek ze txupakamarasak esaten du batek. Bai, hortzea dauzkagu parean, bai, seguru, egongo gara hemen, ez dakit, baina bai, adi dauzkagu, arkakuxo, baina hotzik gehiagi ez du egiten hemen. Entzuleak izango dira, eta horregati daude hor. Bai, askotan entzuten gaituzte horiek. nola iztu Nere maite duta ez da originaligia, baina atzo arratsalde gau partean iritsi ginen, ona Iker Gurrutxaga, Maite Bidarte lankideak, Goiuri Izaroren estandean zebilen oraindik diskak saltzen, montatu genuen guztia eta egia esan azokaz gozatzeko aukerarik genuen izan da, gaur goizan eman dut buelta bat, eta konturatu naiz ez, nahi gabe sortzaileen artean zenbat lagun, zenbat ezagun, zenbat jende aspaldi ikusi gabekoa, aurten zertxo bait, eta aurren urtean Durango estandarre oiko izango garela, baina gauza ederra dela hemen sortzaile eta aspaldiko partez eta oharka denek. Goiuri, pentsatu zu? Badaukat. Bot maite duta. Nik maite dut hontan, 56. azoka hontan, sortzaileen artean ikusi dudan uste dut, narentzat azoka hau erosogoa dela. Denbora luzeagoz egon zaitezke zure artista guztoko izketan, baino sortzaileen nahiko tristea da. Eta zaila da eta gogorra da, dituzte ordu erdiko non landako uste eta ez daukate norekin hitz egin. Txokolatea eskaini zion Izarori. Bueno, Izarori eta eta Goiuri ez Izarandeari. Eta Izarok aldi berean bonboiak peio reparazi eta bidean duplakoek, bai, bideanekoek eta duplakoek txupatxusak handik pasatzen zen hori. Beraz, oso politxeru ditu zait elkarlan hori.
Eta streamingez ikusten gaituztenetako batzuk diote aizue, streaminga kiliko lodoa, bai, Durangoko azokako wifiak jende asko elikatu behar du, eta alden moduan ari gara, baino naizen webunean eta noski win arruntetan, bikain entzungo gaituzue, bikain entzungo gaituzue noski gu, eta hor atzean dagoen Durangoko azokaren musika, eta hori ere gauza zoragarria da. Arratsaleko 4:17 minutu dira, eta gu saio hasteko moduan gara. Berandu iritsi zareten hoi, ongi etorri bigarren kafera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian bigarren kafea. Haitzetan lainoen artean hortozik jaku egoten. Azia barruan ernetan. 1987an Mikel Urdangarinek Haitzetan kaleratu zuenean, bigarren kafearen astelenerak osatzen ditugun 3tatik, bat Amaia jaio ere etzen egin. Bestea berriz, Goiuri hortxibiliko zen oinez ikasten ordurako. Nik banituen 12 urte, baina ez dakit, akaso ez nahikoa esaterako arrasto umelaren atzean dagoena ulertzeko. Naiz bakarrik nauen utzi, kulerorik ez du jantzi, asetu ezak tentaldiari ezin dio eutxi. Lengoa zen horren gutxi, trenetik zergatik eitxi, gozamenaren geltokiraino ez bada iritsi. Beina itzuloan sartuta Orduan ere, ez genuen jakingo bigarren kafe izeneko irratsaio bat egingo genuela urteen bueltan eta bazkalostean gure arratsaldeak ezerkez bezala goxatzen zituela, maiz zuek entzuleak entzunarazi dizuegun bazkalosteko kafeak. Zurekin nahi dut maxian barna, karroa zoro eroan, baita erantzi nahi dizkizudan, prakak erostera joan, bertan zaudela sentitu nahi dut, oera sartzera. Edota gure saioa abiatzeko maite dut horietan zenbat eskaini dizkiegun usainei eta hauen inguruan dauden sentipenei. Usaiak bialtzen dituzunean, baten niretzat alda, galtzaileo munduan bi. Haitzetan berriro argitaratzearen beharraren inguruan hausnartzera behartu gaitu, batzuk behintzat, Haitzetan disko honek. Ordurarte enuen jakin esaterako Einaute Elorrieta zegoela gitarra klasikoaren atzean akordeoian maisuki jozuela Peio Ramirezek, baita txeloaren oski, eta horrela soil eta goxo ondu zutela, artean oso gaztetxoak ziren hainbat musikari handik, ibilbide luze eta oparo baten abia puntua. Gure mundua Arraroa da entzuleari ezagutzen duen diska bat deskubritzea, baina berdeskubrimendu lan bat ere badago. Trobadorea da Haitzetan. Ez dakigu zenbat duen laboatik, zenbat koen biotik, baina kantautorea. Txikoaren soka lodiena batzutan belarrietan, nailonezko sok Zeta Leon imperfecto ederrean. Euskara mintzatzen den hortzen artean sortzen diren ese txistulariak ere aske dira. Gaur egungo teknologia eta pluginek kontrolpean duten hori dena bizirik da Haitzetan diskoan. Eta bere irakurketak iragan berria dakar. Dugatuko galdetu niola buruari, berrar baten zentzuari buruz eta erantzuna eman dit diskoak eta horrela garbi aurpegi zuzenean ere ondu dute azken kantua. Egungo bidelagunekin gandik iesi ez eta beldurrik gabe.
Mikel, Eskerrik asko inigo, zelako aurkezpena. lan pixkat egin du, Zeus txukuna. Mila esker. Entzi izan dut, galdetzeko nire buru publikoki onartzeko berriro horrelako disko bat argitaratzeak sortu zizkidan zalantzen inguruan eta horrek ere erantzunak eman dizkit gu berrentzun dut gustora berde dute aitzetan ez dakit zer horrek Mikel izan otez inguruan ere zalantzarik edota eman dizun 28 hartzeko parada. Hobeto zidaten, ez da? Beharko. Osnartzeko, asko, ia egunero osnartzeko aukera. Eta nik urte hauetan, hausnartu egin izan dut, ez da? Baina, berrargalpena egiteko arrazoa 25. urteurran atarian gaudela izan da. Behar beste arrazoi handiagorik eta baita ere jakika, disko hori ez dagoela, jende askok ez daukala, asko ez direla jaio, gaur egun gertura atozen asko ez direla jaio, eta nolabait bat ere tatea eta baita ere aitzetan izango diskoa autoekoizpena izan zen, nahiz disketxe bat berrargitaratu zuen, eta berreskuratu nahi genuen, ez da, gurera ekarri eta beste tratamendu batekin, gabe egia esan, ezin da oso sotila, berriz ere plazara ekarri, baina modu talentosoa den mutila eta lagun mina, asko maite dudan persona, eta behataz ere baliatu nintzen, kantutxu baten zertzela batzuk jasotzeko, eta Peio Ramirezen txelo zoragarri hori. Disko hartan ere nire diskori biluzinean sekula, jende batek uste du ni bakarrik egon nintzela, baina sekula naiz bakarrik egon. Sekula bakarrik egon ezten bakarlaria naiz. Gizerailea lasai dago, ilunaren zaidago, lanetik etxera dua urrengo. Aipatu dut Mikel, aitzetan diskoa entzun da Trobadore ageri dela kantautorea, soia, gitarraren nailon soka horrenak, eta aipatu ditut 3 izen, ez dakite zeinetatik zuen garai hartan Urdangarinek edaten. Gainontzeko ondoren edan dugu Oinautetik, Mikel Urdangarinetik eta beste hainbatetik, niozuek garai hortan zeintzen ituzten Trobadore edo kantautore referente haiek. Nik uste duten neukala referente bat zehatzik Euskal Herriko musika entzuten, denetariko musika entzuten nuen, klasikotik hasi,
musika britisa eta amerikanoa, baina oso era zabalean eta gehiegi batu gabe ezerri. Eta Euskal Herrian, Benito entzuten nuen, oso zalea izan naiz, baina, Mikel Laboa, Lete, Imanol, Oskorri, Itoitz, Ertzainak, hemengo baita hemengo rocka entzuten nuen, pixka denetarik entzuten nuen, baina, oso era eskuzabala ulertuz, eskuzabala bat ezbe jasotzen nuenan partetik, ez da, sekula enaiz tribala izan, sekula enaiz zera bati lotu bakarrik, sekula zaitu ditu erakargarri gainera. Eta belarriak zabalzali begiak bezala, eta datorrenari, batez datorren on horri, ateak irekiz. Kale bazterrak arrotzen, Andreari... Aipatzen ditu diskoak Sasipo eta aipatzen du Galtzailea. Ez dakit, estigma haiek galdu dituen, bidean 25 urte hauetan Mikel Urdangarinek edo oraindik ere Galtzaile eta Sasipo eta zatuen bere burua. Danok gara galtzaile bizitzan, danok. Baina baita ere tarteka irabazte ditugu gauzak, gure saritxoak izate ditugu. Akaso galtzailea estigma ez da, galtzaileari akaso bere konotazioa edo bere pisua kenduko bagenio, hitzorri, akaso bestera batera ikusko litzateke. Sasoi hartan, kantu hortarako erabili nuen, azkenean maitasun bat eskura ezin zuen persona bat ari zalako, eta bintzat zentzu hortan galtzaile izan zelako, baina bizitzan egiten da galdu eta irabazi, eta sorte pixka batekin akaso irabazi galdu baino gehiago, baina bietatik egiten dugu, eta besterik gabe. 25 urte igaro dira, Mikel, Durangoko azokan gara. Ikusten dituzu, zarteko estan horren inguruan ere gaztetxoak, hasi berriagoak, beste batzuk bide luzea egin duzu eta oparoa esango nuke, baina ez dakit nola ikusten duzun inguru hori, ez? Nola sentitzen dituzun gaur egungo gazteak edo atzera begira jartzera behartzen ote zaituen ikustea, ostras, belaunaldi berri desenteia badatozela horre atzetik bultzaka, ez? Bai, eta, referentzi batzuk oraindik deskubritu gabekoak, nire partetik bintzat, naiz eta belarriak zabalik eukin. Posten naiz besterik gabe, hemen kate begiak juntatzen ari delako, eta hoize da bizitza. Bata bestean atzetik, gure aurretik izan ziren batzuk, eta gure ondoren bat beste batzuk. Eta tartean, bizitzak emate dugu aukera, danok elkarrekin bizitzeko, eta elkarren gauza ona jasotzeko, eta oso pozgarria besterik gabe, jende berria datorrela ikusteagatik, beti hola izango da. Nekagarri ere bada, azoka, fisikoki, mentalki, emozionalki, neke asko pilatzen ditut, ez dakit urteen poderioz ere neke hori eramaten den beste modu batera, edo badagoen ilusio berriturik. Nik ez da azokarekiko bakarrik, baina oin 25 urte oinak airean zituen persona nintzen, eta gaur egun ere enuke esango oinak lurrean jarri ditudanik guztiz, ezta? Gustatzen zait egoera hori, gustatzen zait gravitaterean legeak zorrotze egiez jokatzean igan, eta egan egiteko joera oraindik mantentzea, ezta? Eta segeiago, galdetu diazu, astu zait. Hau izan da? Inigo, barrik ezein. Entzun. Baina, bai. Joera dakau batzutan buelta amateko eta gero ez dakigu non hasi garen. Non abiatu garen. Bitu, azokak, bai, mine eman dezake segun eta nola bizi duzun, ezta? Sinatzen egoteko aukera balin baukazu, errazago eramango duzu. Arretari jasotzen ez baduzu gogorre egin daiteke, egingo denez. Aurten azoka bestelako azoka bada, azoka arrotzago bada, ez da guk ezagutu dugun azoka, beraz mentalizatu beharra dago, ez da? Eta gainesfortzu bat egin beharra dago, eta akaso gogorrago egiten da besterik gabe egunen joan etorria. Baina, bestalde baseratzen gara ospatzen aldugun eran. Ez da erreza, zigortu baituelako egoerak, diskriminazio negatibo bat egon dalako azokarekin esango nuke,
imaginatzen dut oso zaila izan dela erabakiak hartzea, baina bueno, zango dugu aukerari kontaz hitz egiteko, baina niri pena ematen dit, pixkat eskuzala jokatu ez izan Azokarekin, baina, bueno, horretziko dugu, ze oraindik falta da Azoka eta kaso pasatakoan hitz egingo dugu lasaiago eta gauzako hobeto jakin da. Aitzetan diskoan topa daitezke, disko berri honetan, hainbat berrikuntza. Egia da, bueno, jatorrizko soinu horri erremasterizazio bat egin dakiokela eta horrek muga batzuk dituela beti ere, gaur egun gauza asko daude, teknologiaren eskutik, baina milagroak gutxi. Badago kantu berri bat, entzuten ari garen sunimino bat. Badago diseinu minimalista soil ezin ederragoa. Uste dut hori ere esan behar dela eta hemen ere, bidelagun ezain berriak, ze Alain Urrutia ere aspaldiko bidelagunari izango da. Haren elkarlan atopatu duzu, Mikel, zarten zigilupean, zartkide, den beste kide batena. Bada zerbait diskonetan, eta asko badago azalean bertan, badago diseinu hain minimalista eta hain eder honetan. Eskerrik asko, eta gaur Alainek idazten zidan, Mikel, zer diseinua, jendia zelan hartu diseinua eta zorionez diskoa saltzen ari gara, tan txandaro kolpe hon bat jasotzen dugu, eta ez du hitz egin, jendeak hitz egiten dugunez, baina ni neuna oso pozik diseinuakin. Jakina esan Alain asko arduratzen da gauza, eta nik eskatu nion gauza soila, enuen nahi ze handik, nahi nuen gauza benetan soila, pentsatuz gaina onerako zela. Enuen nahi, eta berak hori hartuta egin du, berak uste duena, eta benetan nire ustez egin du oso ojetu ederra. Bere zea hortan, bere zueltasunean, ez da bere erraztasun hortan. Entzulari esan behar diogu, Durangora etortzen bada Mikelek diskoa sinatuko diola, eta gainera, Alain Urrutia ere harro egongo zen Mikeletaz, ze azaleko haitzetan, 1987-2022 Mikel Urdangarin, hitz horiek urre kolorez daudela, esango dugu urdin ilun xamarra den kartuizko kaja eder batean, eta Mikelek rotulagailua ere doratua hartu duela, behar bezala sinatu eta gauzak txukune egiteko, eta hori ere eskertu egiten da, beraz, Durangori geratzen zaizkion 2 egun tapiku hauetan, oraindik aukera baduzue hori lortzeko. Nik sunimino baten inguruan galdetu nahi diot Mikel Urdangarini, hemen ere aipatu dut, azken urtetan Sentinela eta zurekin erretaguardian izan dituzun hainbat musikari zinguratu zara, baina baita Josu Zabalaz ere, eta nik topatu dut sunimino bat eta aitzetanen artean zerbait oso agerikoa, eta da akordeoia agertzen dela berriro, garai hartan agertzen zen bezalaxe, eta ez dakit zenbat agertu den Mikel Urdangarien ibilbidean, tarteka akaso bai, baina ibili naiz, hor buruan bueltaka zuri ibilbidean, ez dakit akordeoi asko grabatu dituen Mikelek bere diskoetan, eta agertzen dira, Peio Ramirezenak lehenengo diskoan, eta lehenengo diskoi borobiltzeko Josu Zabalarena ere agertzen da. Josurena, Josuk akordoia jotzen du ezean, edari gozoan, Badilero este diskoan azken kantan, gero melodika erabilizan dugu, Koldo Uriartek melodika joten duelako, baina egia esan, nik asko maitu duan instrumentu bada, baina ez du izan olako presentzirik neure kantutegian. Eta ni ez dakit zenbat kantutan agertzen den, baina Josu ekarri nuen ontara, gonbita eman nion, ikaragarri miresten dudan persona dalako lagun, asko maitu duan laguna izateaz gain, uste dut nortasun oso berezi duen persona dela, eta nortasun horren zatitxoa nahi nuen kantu.
Ira bukatu, urtarrilan bukaran, Bitoro jenean, eta formatu kontzertuak etorriko dira, Bilboko Sinfonikarekin urrengo ikasturterako egitasmo hasiko dugu, haiek 100 urte ingo dute eta niko eta bost, eta 100 gehiago eta bost deitzen den egitasmoa egingo dugu, errepertorio zarrarekin osatua, Bingen Mendizabalen konponketekin, eta oso ekipo potentea dagoelarik hor. Kanporateatzeko asmoa ere badaukagu, mundutik zenbait toki esanguratsu izan direnak nire bizitzan, horiek bisitatu eta alba da dadin, bakarrik ez da. Esperantzari gabeko zenbait debekatua. Bai, guk Mikel Urdangarinekin
13 minutu arratsaldeko 5 izateko, eta gu hementxe Durangoko azokan estreinekoz bigarren kafearen 285. honetan gustora ez dizuegu ukatuko, eta aurrera egiteko gogoz segituan gurekin Arkaitzkano izango duguta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ia duela urtebete, urtarriaren 6ean, hasi zen Luis Buñueli eskainitako Nosferatu zikloa Tabakaleran. Atzera begirakoak, urtarrietik abendura arte, Aragoiko zinemagilaren lan osoa eskainiko du. 32 film eta Buñuel Plus izenarekin taldekatutako beste 13 saio, Buñuelen bizitza eta obra ezagutzeko. Ziklo horrekin batera gainera, Kalandako zuzendariari buruzko 2 liburu argitaratu dira. Bata gaztelaniaz eta bestea euskaraz. Lehena Jesus Angulo eta Josean Fernandezek koordinatu dute, eta bigarrena Arkaitzkanok idatzi. Buñuelek esan omen zuen Un Chien Andalu filmaren gidoia premisa bakar batekin idatzi zuela. Irudiek ez ezatela azalpen edo analisi errazionalik ekarri. Izan ere, arauak haustea maite zuen zinema zuzendariak. Nola idatzi beraz, berari buruzko liburu bat? Jolasetik, eromenetik, bozkariotik. Literaturaren alde jostarienetik zinemari egindako omenaldi bihurria egindu Arkaitzkanok. Kandelikara, Buñueli buruz, film baterako apunteak. Ez gara larrikin, Kazerin dene festa etorri, eta ez ditugu kandelak ekarri, baina ziur egun surrealismoak definitzen duela saio hau. Kafea behintzat badaukagu. Ongi etorri bigarren kafearen Durangoko txokora Arkaitzkano. Eskerrik asko, ongi esker. Saiatuko gara, FPP2 musukoen distantzia eta azokako zarataren artean Arkaitz ondo entzuten, ez kezkatu. Hostalaria da liburua, beraz, jolastera gatozgu. Guk, asteazkenetan, elkarrizketa akustikoak egiten ditugu, eta abestien letrak hartzen ditugu, eta letrei buruzko galderak egiten ditugu. Eta tarte horri sarraskia deitu diogu. Gaur, azoratuta gaude, Durangora etorri garelako eta hostelako gure ohiko laborategia, eta erabaki dugu, abestiekin egin ordez, liburuarekin egiko dugula sarraskia ondo baderitzozu. Primeran deritzot. Eta sarraskiak badu bere sarreratxoa. Goiurik pentsatutakoa, ez dakite sortzaileari beldurra sartzeko edo. Sarraskia. Bale, Kandido, dena presta. Beraz, nik badaukat eskuartean liburua, hartu ditut esaldi batzuk, eta, agian herrieta egingo didazu, ze hau irratia da, eta pasarte oso luzeak ezin ditut irakurri, beraz batzuetan esaldiak moztu egin behar izan ditut, baina, lizentzia hori hartu dut. Lehenengo esaldia. 5 sinopsi apetatxu edo nola eraiki drama bat olibazur batekin.
Sinopsia egitea gustatzen zait gehien. Inork ordainduko balit, gustora utziko nioke aseguru polizak saltzari sinopsiak idazteko. Liburu honen sinopsia egin beharko bazenu, Buñuel aipatu gabe? Ba, esango nuke surrealismotik abiatutako hilotz eskisito bat dela, hau da, collage sarrantxu bat. Zoragarria. Sarraski aprobatuko du mutienek, Ni provokatzen ba nauzu, Ondo, gustora denak. Pelikula bat egiteko lehenbiziko gauza behar dena, kutsillo bada. Hori Buñuelen Ancien Andalou ikusi besterik ez dago, edo Hitchcock. Ba, hori aipatu duzunez, ari hortatik tiraka jarraituko dut. Film bat egiteko 4 gauza behar dira gutxienez. Zorrozaria, bizikleta, laban bat, eta Kazerin Denef. Hori film bat egiteko, bai Buñuel eta Hitchcocken arabera. Eta liburu bat idazteko? Liburu bat idazteko behar da aitzakia bat eta jakeatzeko gogoa. Zuk zeroren aitzakia edo egin dizuten enkargua. Kasu honetan, hau enkargu bat zen, eta nik saiatu naiz enkargu hori jakeatzen. Buñuel heldu jolastia da, dio liburuak. Arkaitzkano jolastia da? Bai, oso. Betidanik? Ez daukat jolasti fama, akaso, zenbaiten ustez, baina ni baino persona jolastiagorik gutxi dago munduan. Aipatzen da liburuan, bere aitak letra txarra izan balu, agian Luis Buñuel ezateken sekula jaioko. Eta nik galdera bat egin dizut. Urruzuno literatur sarien gatik ez balitz, Arkaitzkano ezateken idazlea izango? Bueno, behar bada ez. Ze Urruzuno izan zen adikzio bat guretzat. Urruzuno sariketa irabazen bagenuen, gero urte irabazen nahi genuen. Eta hor topatu nituenik gaur egun nire lagunik onenak direnetako asko. Besteak beste, Xabier Gantzarain, edo Unai Iturriaga bertan ezagutu nuen, Lierni Bargutxi, bueno, hainbat jende gero idazten edo komunikabideetan jarraitu duena, bertan ezagutu nuen, bai. Eta sariak zein ziren? Zauzet aldatzen joan direla? Bai, dekadentzia. Dekadentzia horretan ere iritsi da. Hasieran saria zen Europan barrena 10 eguneko bidaia bat, beraz nik 81. urtean ezagutu nuen Berlin, harresia erori berri, Urruzun hori esker, 82an ezagutu nuen Amsterdam, Praga, Roma iritsi ginen, eta gero 20 gazte ganberro autobus batena sartzeak da azkartzan arriskuen jabe egiteari utzi zion Jaurlaritzak, momentu batetik aurrera, aseguru poliza oso altua zelako, eta momentu honetan uste dut gauza xumeago bat dela sariketa, inkluso zigor bat izan daiteke, idazle batekin landetxe batean asteburu bat, horrelako zerbait. Eta 81ko sari hortatik 2021 bateko Kandelikara. Liburuko esaldi bat duta, izenburu on bat behar dugu, baina ez onegia ere. Kandelikara, aukeratu duzu oraingo hontan eta azaltzen da zer den Kandelikara liburuan, baina izenburu aukeratzea kostatu zaizu, beste norbaitek aukeratu du, nola izan da? Ez, nik neonek aukeratu dut eta defenditu dut izenburua defenditzen den bezala, zure amaren eta aitaren etxea bezala. Kasu honetan Kandelikara esan didate gainera gaizki dagoela, ze Kandela ikara beharko zukeela, baina nik ezin nuen araua, aitzaziaren araua errespetatuz hasi Buñuelen inguruko liburu jakeatu bat. Beraz, pentsatu nuen nola ze izen jarriko hotelioken demagun Sabino Aranak edo Larramendik zinemari aukera hura izan balu, eta pentsatu nuen zinema argiaren eta itzalen arteko jokoa denez, Kandelaren dardara hori, Kandelaren ikara hori izan zitekela urrutizkina asmatu zen bezala, zergatik ez da asmatuko Kandelikar. Fonetikoki ere gustatzen zitzaidan, eta hortik. Esan duzu beraz, Kandela ikara behar lukela, baina noski Buñuelen liburu bat idazteko da arauak alde batera utzi behar dira. Dudari gabe. Baina arau bat badago. Buñueli buruzko gure filmean Agnes Bardak nahi duenean azaldu eta eteteko eskubidea du. Jakina, idazleak jakeaktu baldin badezakeen kargua, Agnes Bardak dauka narratzailea jakeatzeko eskubidea. Eta hor dago beste geruza bat. Noski, Agnes Bardak badu, nola baiteko erlazioa Buñuelekin, irakurri nion behin elkarrizketa batean erditzera zijoala kontrakzioak hasi zitzaizkiola eta medikuak gomendatuta pazientzia gertzuela eta beraz erabaki zuen Buñuelen pelikula bat jartzea. Beraz, Agnes Bardaren erreferentzia ez dakit argia da, baino zergatik aseguru saltzaile armeniar bat? Gutizia hutxe egia esan. Pentsatu nuen behar nuela irakurle edo kasu honetan Buñuelen filmen interprete
bat. Ze beti normalean jakerak eta zinemaren inguruko saiakerak Asko gustatu zait, liburua asko gustatu zait. Esan ningo dizut orain, momentu hau baliatuko dut hortarako. Eskerrik asko, estimatzen da. Baina pasarte bat oso berezi iruditu zait, eta honelako zerbait diot, esan bezala sarraskitxoa egin diot. Gertatu hori da. Zinema jaialdi baten testuinguruan bi zuzendarion eta buruargik elkar topatu dute hoteleko igogailuan. Batak film komertzialak zuzentzea hautatu du, eta besteak ez. Bata bestea bezain ona izaki bere lanean, txarteldegian arrakastak gehien izan duenak inbidia halako batez so egingo dio agian, sofistikazio handiko filmak egin arren gutxiengo baten txaloa eta atxikimendu baldintzagabea lortu dituenari. Kultuzko zuzendariak ordea, miraz begiratuko dio film komertzialagoak egin dituen horri. Asmatu duelako masa asperberak hipnotizatzen, sinpleziaren kartak jokatu dituelako eta konplexutasunari epaltasunez uko egin diolako. Zu Arkaitz, kultuko idazlea zara, baino liburu dendetan arrakastatxoa. Bueno, hor beti dago, betiko eztabaida hori mainstream eta hipsteraren arteko, ez? Leia hori berdin balio lezake zinegile batekin, idazle batekin. Eta horregatik iruditzen zaite eskala kontua dela eta ongi dagoela modu deportibo batean hartzea, batzuetan Durangon bertan, tokatzen zaizula 100 liburu saltzea eta beste batzuetan 8, ezta? Eta hori ederra da, eta ederra da ez horregatik zure kapritxozko liburua uko egitea. Ez ni radarraren peko gauzak idazten eta oso gustora sentitzen naiz. Eta gero batzuetan bere bizi hartzen dute lan horiek, eta bide luzeagoa daukate, edo laburragoa, eta hori oso gauza kapritxosoa da, eta gure eskutik kanpo dagoena esango nuke. Baina radarraren petik abiatzen da merezi duen oro. Beraz, zuk ez zu inoiz pentsatu, beste gauza oso desberdin bat idatzi nahiko nuke, eta... Jakina pentsatu dudana, baina ezin dut. Hau da, iruditzen zaigu, kriston egundoko aldaketa emango dugula hurrengo liburuan, edo poema liburu honek ez dauka zer ikusirik aurrekoarekin, hori? Entzuten diogu hainbat idazle, eta gero konturatzen gara irakurtzen dugunean, bai idazle horiek edo bai gugeroni, uste zutena baino askoz gutxiago aldendu direla beraien nortasunetik, ez? Despegatzea oso zaila baita, azkenan ez duzu idazten nahi duzuna baizik eta gai zarena, ahal duzuna, eta askotan hori ez dator bat, ez da zuri gustatzen zaizkizun autoreekin ere, eta hori izan daiteke tragikoa, ez badukazu psikiatra hon bat. Eta nola lantzen da hori adibidez Kandelikaren kasuan, ze hauen kargu bada? Bai. Eta zuk diozu dakizunari buruz, idazten duela idazleak. Zuri proposatu zizuten Buñueli buruzko liburua idaztea,
Zuk aurretik bazenuen Buñuelekiko ala nolako miresmena edo deskubrimendua izan da? Askotan gertatzen dena da, uste duzula, badakizula, eta gero konturatzen zara apur bat sakontzen hasiala ez dakizula, ez hori gertatzen da hizkuntza bat ikastean, gertatzen da edozein gaitegi arakatzen hasten zarenean. Eta Buñuelen kasuan, bai, ustez ezagutzen dituen bere 6-8 pelikula nagusiak, baina, klaro, Buñueleko 32 pelikula egin zituen, horietatik 20 gora Mexikon, horietatik nik bat edo bi bakarrik ezagutzen dituen, orduan, izan da benetan Buñuel deskubritzea. Ni neukan irudia oso okerra zen, hortaz ere jabetu naiz, ez? Eta Buñuele azkenean 20. mendea da, eta izan da hitzaki bat zineari eta 20. mendeari buruz hitz egiteko, ez? Idazten hasten zarenean surrealismoa da zerbait asko erakartzen zaituena nerabetan, eta ez? Gauza absurdoak, apurtzaileak, gero behar bada urteekin, realismoak tiratzen dizu gehiago, edo behintzat nire kasua hori izan zen. Eta pixka bat hau izan da hitzaki bat bueltatzeko zoramen hartara, ez? Ni Buñuelen gana berez Lorcaren bitartez heldu nintzen. Lorca, Dalí, Buñuel hor bazuten olako oso harreman berezi estu eta batzuetan tormentoso haien artean, maitasun, gorroto, enbidia denan hasten zen, eta ni Lorca da gehien ezagutzen dudana hirukote horretan, eta haren bitartez iritsi nintzen Buñuelen gana, eta hemen ere Lorcak badu bere zati importantean. Esan duzu, Buñueleko 32 pelikula egin zituela, baina egin nahi arren, egin ez zituenak ere badira Johnny Got His Gun edo Under the Volcano, edo suak Mona Lisa kiskaltzen zueneko eszena bat, azkenean koadroak lokatzetan arrastaka bukatzen duena. Zuk baduzu libururen bat, esaten duzuna, hau nik idatzi izan banu? Jakina, asko daude. Ia gustoko dituzun liburu ia guztiak nahiko zen dituzkezuk idatzi, ez? Baina, hortarako idazten duzu baita ere, saiatzeko bide berri batzuk topatzen, edo nahiz eta esan dugun bezala, azkenean eliminazioz zuk estilo deitzen diozun modu horretara amaitzen duzu idazten, baina zuk estilo deitzen diozuna da gabezia pilaketa baten eliminazioz geratzen den azken emaitza, ez? Eta, hori onartza ere ederra da. Eta baduzu orain arte idatzi gabe, baino idazteko irrikan zauden gairen bat? Badago, liburu hau zinemari egindako omenaldi baten bezala, badago nik egin nahiko nuioke maite dudan literaturari omenaldi bat, eta jaken nik ezin ditudan idatzi maite ditudan hainbat obra, erabili nahi ditut. Hemen erabilitudan bezala, Buñuelen pelikulak dago dialogoak, poemak eta besteen gauzak. Erabili nahiko nituzke nik gehien maite izan ditudan literatura unibertsaleko pasarteak, eta horiekin collage bat egin. Collage bat izango litzatekena, nola esan, autolaguntzazko liburu deluxe bat. Baina benetako autolaguntzazkoa. Bizitza, niretzako nola bizitza aldatu zaidan, eta nola lagundu didan literaturak arazoak soluzionatzen, edo ondorio bakan gutxi batzuetara iristen. Esan duzu liburu bat idazteko behar dena aitzakia badela, eta guain aitzakia topatzea besterik ez zaigu falta. Batzutan aitzakia diogu finantziazioa esan behar genukenean. Eufemismo ekonomiko ederra egiten dugu. Gerta daiteke. Ea izaldatu aurrak ondo baiuntza. Ni ohar txiki bat egin behar dut eta sekretutxo bat kontatu behar dizuet. Ni askotan, ez bota bronka, baina... Haize fama jarri dugun, Amaia. Nahi begiratu ditez, Amaiak ez dizu... Nik bronka behai, nire izin jiz hausartu. Nire ez, baina nahi begiratu dit. Nik batzuetan, liburu bukaeran etortzen diren hiztegitxo horiek ez ditut irakurtzen. Batzuetan bai behar balin badut, hitzaz balin badut ulertu edo kontzeptu edo bai, baina bestela orokorrean agian goitik bera ez ditut irakurtzen. Eta, aizu, agian naiz munduko bakarra hori egiten duena. Beraz, hemendik gomendatu nahi diet entzulei kandelikara eskuartean balin badaukazue, ezinbesteko hiztegia irakurtzeko, ze ezinbestekoa da. Oso gauza kuriosoak daude. Adibidez, Myanmar herrialdea, ez? Zein da definizioa. Aerobik irakasle batek bere saioa grabatzen zuen bitartean estatu kolpea bideo zarrapatu zuen Asiako herrialdea. Wow.
Bueno, hori dela egia da. Bai, baino, deskripzioak berak badu komikotik pixka bat, era berean. Bai, jakina, bueno, nire pena bakarra izan da, hiztegia ezin luzatu izanak askoz gehiago, Beste liburuxka bat ondoan, bitzea. Bai, hori da, hitzen ondo eza, lehen aipatu duzu ze liburu gustora idatziko nukeen, hor dago batea, Sarrion handiaren hitzen ondo eza, hiztegi hori ez. Berak esaten zuen, egin zure horren hiztegia, ez dago placer handiagorik. Eta badago liburuan galdera bat, eta 4 aukera ematen dira, 4 erantzun. Beraz nik bota ingo dizkizut, eta ea zein aukeratzen duzun. Hainbeste gauza egin badaitezke, zergatik ez ditugu egiten. A. Alferrak garelako eta nagia ematen digulako horretan hasteak. B. Beldurra diogulako atzetan gertatzen den ezetasun horri. C. Beste batzuk saiatu zirelako lehenago eta porrot egin zutelako. Edo D. Sistemak eragiten digun bortxa maite dugulako. F, erantzun guztiak zuzenak dira. Uste dut, Arkaitzkano agurtu aurretik eta gaur hemen izan ditugun bi zartkideen baimenarekin zart kolektiboak duen beste pertsona garantzi mezutxo bat eta besarkadatxo bat bidali bergula. Dena ipala irratsaio bat egitea Durangotik topatzen dituzulako, sortzaile, lagun, beste askotan irratsaio honen elkarrizketatu izan direnek, baina plazerare bada askotan, ez? Hoienganako bidea erraztu, leundu eta dena zaintzen duten pertsona horiek. Eta gaur Durangon ilusio guztia jarrita, larun batetik zegoen Naiara Egimendiak alde egin behar izan dut, dei batek esan diolako aita hil egin zaiola, eta gainera Arkaitz eta biok antxe ginen, gaurko entrevistari buruz eta Mikel Bazet horrela eta bar, eta orduan antxe, bapatean eta harrapatu dugu berria. Gerora kezkatutan Naiarak Mikel Urdangarinen aitzetan diskoko liburuska digitala bidali ditu oraindik WhatsAppez, hori ere buruan bazuelako. Eskertzen da Naiara, baina moldatzen gara, hemendik besarkada handi bat, une hauetan zuri, senideei, eta zartkideak ere moldatuko dira zu gabe, naiz eta zurekin hobeto moldatuko lirateken. Dudarik gabe, musu handi bat Naiararen zat. Musu handi bat, eta orain bai, Arkaitzkan agurtuko dugu. Eskerrik asko gurera gerturatzeagatik, sarraskia gainditu duzu, baina orezko matrikularekin. Plazerra izan da, eta beti sarraskia errazagoa da labana zorroztuta dagoen. Mila esker. Izan ondo Arkaitz. Baizterat. Sartuko norbaitek eskutik aharnazala itxasuan botila bat botatzen da bezala norbaitek eskutik aharnazala itxasuan botila bat botatzen da bezala Keep Calm and bigarren kafea. Horrela, 5:11 minutu, eta guk hementxe jarraitzen dugu Durangon gonbidatu gehiago izango ditugu, baina lehenengo biak intentsitate handikoak ziren. Esan Ume pila badaude. Bai, txandantan ume pila bat sartu dira. Ala, pila badaude. Aizu, Durango da pet friendly. Pet friendly? Bai. Ez dut txakurrik ikusi, esan? Horregatik
Zeratu naiz. Erensuge bat, bai? Horregatik, eske erensuge bat badago. Erensuge bat badago, baina ez dut txakurrik ikusi. Nik ere ez, agian ez da izango, pet friendly. Bueno, gero begiratuko dugu gogunean. Baina umeak bai badaude, eta nik uste dut agian izan daitekela, beste urtetan baino gehiago daudela, lehen aipatu dugunengatik, aforo kontuarengatik, agian aurreko urteetan, jendeak esaten zuen, ez da egitez, aulkiarekin ez naiz jungo, ze jende asko ibiliko da, eta enaiz moldatuko umearekin, aulkiarekin alde batera eta bestera, baino txanda hartu behar danez, eta leku gehiago dagoenez txanda bakoitzan, agian jende gehiago animatu da umeekin. Eta oso gauza ederra da, ze liburuak eta diskoak egotazkin, jostaiuak ere badaude. Eta ipuinak daude, izugarri pila. Ze politak, ipuinak. Bai, daude pila bat, eta oso politak eta oso koloretsuak. Nik aitortu behar dizuet, esan bezala, ni egon naiz egun hauetan Izarorekin bere erakusmaian, bere diskoak saltzen, eta esan bezala, berriro ere, lehenengo egunak agian izan dira pixka bat tristeak, edo espero baino lasaiagoak, eta pentsatu genuen atzo, aizu eta juten balin bagara elkarreko edo estanera, eta jolas bat erozen balin badego, eta estanean hasten gara hemen, ez dakit, zerbaitekin, karta jolasean, eta mai joku bat, edo hemen motatu dezakegu, ez genuen egin, oso profesionala gara, eta diskoak sinatu, eta argazkiak atera, eta horretan ibili gara, ibili da. Ibili gara, zuri, eskatu dizut diskoak firmatzeko. Ez du diskorik sinatu, ez dut argazkirik atera, eta ez dut egin. Pentsatzen egiten, duela egun batzuk Mikel Pagadik jarri zuela Twitterren etxio bat, eta holako zioen. Aurten Durangoko azokan izango naiz diskak eta liburuak sinatzen, Gerediagoko elkartekoek kalera bota arte. Eta pixka bat horrela sentitzen naiz ni batzuetan nagoenean, ze askotan ikusten ditut hor liburuak eta diskoak zabalik eta esaten dut, hemen firmatxo bat botako nuke, baina ez dut egin, Euskal sortzaile maiteak ez duten ari baldin bazarete, ez aserretu mesedez nirekin, ze ez dut egin. Bueno, baina, intzenezake. Zu Euskal Beyoncé, zea? Gutxi gora bera. Baina, Amaia, nik ez dut astirik eduki beste erakusmaiak begiratzeko eta erosteko, baino zuk egin dezu erosketa. Egingo diguzu hola anpoltxin azkar bat, kontatuko diguzu zer erosi duzun? Bai, noski, erosi ditut 2 liburu, Leire Vargasen azkenekoa, eta minan, eneukala liburua bere, ez dut irakurri, eta enun liburutegian... Ja, baina ninoa beti berandu. Zure ritmora. Bai, eta niri gustatzen zait liburu batzuk nik eukitzea etxean, gordeta, eta niretzako izatea, ez? Gero utziko dizkizuet, eta nire inguruko edo zein utziko dizkiot, baina gustatzen zait, eta minan zen horietako bat nahi nuen auki, beraz, hori ere erosi nuen, gero erosi nuen vinilo bat, eta gero erosi nuen aurrentzaten, baina niretzako nahi jolas bat. Eta da, oso gauza, benetan gestan egiten ditena, da txarteltxo bat, zuk konektatzen dezuna tablet batera, eta aplikazio baten bidez, doakoa den aplikazio baten bidez, agertzen da dia iratxo batzuk, jolasa edo, dia iratxo batzuk, eta bapatean agertzen da zuk ikus dezakezu, errealitate areagotua uste deitzen dela, horrekin ikus dezakezu, bapatean zure tabletean, zure ondoan dagoela iratxo bat. Eta abesten dute. Eta abestiak ziren txapelpunkek egindakoak. Eta niretzako zen, benetan, pasagenun lagun batekin etorri nintzen, eta pasagenitun adibidez, 15 minutu. Hori gu, eta klaro, gure ondoan umeak ikusten, eta gu, kendu, guai gehala. Hau ze erakusmaietan erosi duzu? Jo, eskenez gobatzen zan, sartu eta eskubiera dagoen pasilloan, ezkerreko aldean, 3. edo. Sartu nondik. Amaia, alte bakarretik. Amaia kaleek izenak dauzkate. Oi? Ez dakizkit lezako kaleak? Durangoko azokoak. Ez dakizkit. Bira, Tolosakoak bakizkit. Asko ez doeto. Tolosakoak jagitea.
baino, alde handia. Nik badakit aramatzazuela biak hemen jota fuego tarte batean, eta ondo, baina Durangoko azokako teknikari bat etorri da, laguntzera, interneta ez egon korze bilela, eta nik nire mikroa itxitut, arekin nebilen ez dakitz esan duzuen, akaso ikaragarrezko astakiriak bota dituzue, baina ez dakit. Eta ze esan du teknikoak ez dela ez erantzun, berriz hasiko gara. Bueno, a ver, Goiuri, ume pila bat! Aizue, hemen izketan ari zinatela ondo, baina nik teknikariari kaso egin, ondoren gure horrengo bi gonbidatuak agurtu, euren tokitan eseritzeko eskatu diet, eta uste dut, Durangoko playlistari bueltaskat ematen hasita, eurak ere agurtzeko moduan izango garela, ezta? Bai, noski. Baduzu eskari konkreturik Amaia, gure Durangoko azokako playlist zoragarri honetan, aurrera egiteko? Kafea zordiazu. Zega iztoa Baina eskatu du, eta playlistean dago. Bai, baina topatu iztoa zaren. Jarri behar duzu. Hori dira arauak. Eta hemen badaude ara. Naiz eta Buñuelen liburuan ez. Bi, hemen akordoia eta urdan garin. Ara. Doa gaur etengabean Taspaldi Ez dut entzuten bin batian Loiolan Onartu behar dut denbora badela Zue, hots politia doka, mutionek. Honek politiagoa. Usturre gogorazi dit laino artean Amets bat izan nuela urruneko garaietan Amonaren etxazpiko jaietan Inoiz dantzatu ez genuen balsa Kafe bat zor diratzu orain Trenonek galdu zuen kafetegian Ojetu galduen bulegotikan Hau da nire reklamazio gutuna Kafe bat zor diratzu orain Besarkada utxien klubeko atarian Maitalian anonimoen lantaldean Ez honen naizta ongi etorria Bueno, zu egonetzaren tarte horretan Goioek eta nik itxe dugu Durangoko azokatan. Eta Durangoko azokan daude gauza asko, lehen esan dugun bezala, baina liburuak ere bai. Eta guztion liburuak guztiontzat. Lema honekin aurkezten dute buktegia, eta hain justu hori da webgune honen xedea. Euskaraz idatzitako liburuak eskaintzen ditu modu digitalean eta gailu elektronikoetara deskargatzeko. Denon eskura, mota guztietako edukiak, eleberriak, elkarrezketak ere badituzte, ipuinak, eskaintzen dizkigu webgune honek. Tresnau baliagarria zeizuela, denoi baliagarria segulako, badakigu. Beraz, buktegiaren inguruan gehiago jakiteko, Amaia Erakisten Arrieta eta Aritz Branton, buktegiko zuzendaritzako kideak gonbidatu ditugu, bigarren kafera. Ongi etorri, bikote? Eskerrik asko. Zer moduz? Ondo, bai. Oso ondo, bai. Bueno, hasiko gea pixka bat hitz egiten buktegiaren inguruan ze benetan interesgarria da. Zein da buktegiaren helburu nagusia? Nik aipatu dut, baina zuek zehaztean nahi dut, ze, liburuaren jabetza ere pixka bat zuen gaia da edo. Zeinena da liburuaren jabetza eta gero horrekin buktegiak ze helburu nagusi dauka? Zuk ondo esan dezun bezala, buktegi plataforma digital bat da, eta bertan eskaintzen ditu liburuak euskaraz, bai jatorriz euskaraz idatzitakoak, eta baita euskarara ekarriak ere. Eta, ez bakar liburuak, liburu ez gain, bestelako edukiak ere badauzkagu, azteko literatura beste formatu batean eskaintzen ere saiatzen gara, audioen bidez, edo bideoen bidez,
Eta gero bestela badauzkagu baita ere egileen biografiak, elkarrizketa, gomendioen atala, eta bar. Eta, Booktegiren helburu nagusia da euskaraz irakurtzeko zaletasuna sustatzea. Eta horrez gain baita ere euskaraz kultura arloan espazio batzuk sortzea, euskaraz kultura
bezala, eta hil honetan ziurazki aurkeztuko dugu webgune berria. Eta webgune berriarekin batera jarriko dugu aukera bazkide izateko aukera, buktegiko bazkide izateko aukera. Eta bazkide izatearekin ekarpenen bat egin ahal izango da, eta buktegi babestu. Ekonomikoki babestu. Nik galdera badaukat, ikusten ari naiz orain webgunea, eta adibidez hemen dago gomendioa, Xabier Montoiaren Blackout. Nola aukeratzen dituzu gomendioak? Ez, sartzen bazea hor, gomendioak atalean sartzen bazea, hor daude euskal, idazle edo hainbat sortzaileen gomendioak. Edo kazetarienak, eta bar. Eta bakoitza gomendatzen dizu abesti bat, telesail bat, ipuin bat, eleberri bat, webgune bat. Eta atal hori ere ondo dago, idazlen bat baldin badaukazu, begira dezakezu, idazle horri zer gustatzen zaio, eta referentziak ateratzeko ere, tresna oso ona da, bai. Denetarik dauka, buktegiak. Nik hori atal horien ikusi. Bai, adibidez, aipatu dan Xabier Montoiaren Blackout, hau proposatu du Julen Azpitarte kazetariak, baina izu denetadirik Mai Zubeldia, Antonio Casado, filosofoak, Gaizka Izagirre, Unai Begirizan itzultzaileak ere, beraz, euskal kulturako izen potoloek proposatu dituzte liburuak. Orduan, esan dezue, hemendik gutxira webgune berria aterako duzuela, azaleratuko duzuela, eta denen begietan egongo dela, alere, astero liburuak argitaratzen dituzue. Eta ez da, benetan ez dela broma, 366.635 deskarga, egon dia, webgunean jartzen dut. Amaiari zaizu begira pentsatuz, ez? Azkeneko ordukoa kontuan izan da, 37.000. Nik ere ez eta beste begiratzen. Webgunean beran eguna eratzen da. Bale. Minuturatzen. Minuturatzen da. Orain dagoen kopurua. Abian ez da berdina, nik jarri nuen begiratu beharko genuke. Zenbat esan duzu? 366.635. Norbaitek gehiagoa ematen du? Josuz, 366. Txoinetxe barkatu hori, hau beti asko gustatu zaite. Zenbat esan duzu? 366.635. 366.635 esan du beroki urdin artilezko neskak, barkatu jertxe arroxekoak badu eskaintza? 366.733 eta 33. Amaia motz geratu. 366.733 norbaitek gehiago emateko badu hemen, Durangoko azokan? Eta horiek die deskarga. Nik uste, Amaia pentsatzen edo, nik ez zer esan beharrik ez daukat, zeizketan ari zareten bitartean, gehiago izango dira. Igual gure entzuleren bat sartuak horrik agui zorratzeko. Badago beste norbait buktegik gehiago emango du. 30 segundu eta gehiago izango dira. Hori da. Noski. Egia da. Bueno, eta... bisitei haukionez dena dela, klaro, ia 400.000 bisita dauzka, eta, badirudi asko dala. Baina, gure... bertan da buktegiren edapen. Manifestua, bai. Benetan denetik daka, nik egia esan, hitz egin zidan lagun batek kontaz, baina duela aspaldi, konfinamendu garaian edo, esango nuke izan zela, eta aztutan eukan,
Eta elkarrizketa honen arira, prestatzen aurreko astean eta hasi nintzen saltxeatzen eta esan hona jama. Hasiko naiz ni ere. Claro, orain Durangoko azoka berriro sartu zein neri grin hori, irakurketaren grin hori, eta horrelako tresna batekin, nola ez. Beraz, bueno, eskerrik asko, txoin, Goiuri, esan. Galdera bat egin behar diegu. Zer? Ea zerbait erosi duten dagoen. Bai. Eta nik ez aritzi duzun. Zer erosi duzua? Lierren hemen eronsugeak daude, nik etxean dut eta zoragarria da. Gozatuko da ez. Gozatu, bai. Lehen egon da, Inigo Etxarri hemendik, justu saio hasi aurretik, bueltaskat ematera hurbildu da, eta bai, diskotzarra eta vinilo zoragarria da, bai. Oso erosketa hona, Zuka Maia? Eskerrik asko. Nik eroso ditut bi liburu, Eider Rodriguezen azken eleberria, eta bestea Uxoa Paolazaren Bihurguneko naza, ipuin liburu. Lehenguan izan genuen gurean isue. Osa, datorren baizea pasaden astean. Pasaden astean. Erosketa hona. Bai, irakurri dugu. Eta Eider Rodriguez ere izango dugu Laizter bigarren kafean, baina oraindik ez du irakurri, beraz, akaso Amaiari idatziko diogu galderatxoren batea botan nahi dion. Hori da. Hoxe, mila esker buktegitik egiten dezuen lanagatik, eta noski gaur gurera hurbiltzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta... Guk liburu giroan jarraituko du gainera. Bai, noski, bai. Eta, beste bigarren kafe bat hartzera, gonbidatuta zaudete noski. Mila esker. Agur. Anita Parkeren azaleanekin aurrera goaz, 25 minutu arratsaleko 6etarako, eta oraindik hemen Durangoko gure bigarren kafearen estandetik, igaroko dena Alaine Agirre, Karena. Esan digo diguzu Karenari buruz, Amaia? Ui, zer ez. Segituan gurean izango da. Amaia Resende egiluz joan da, hortxe landako gunean barrena, elkarreko estandera, alain ere bizu dagutaz, Goiuri, baina... Ez da, nik uste dut, liburuak sinatu eta sinatu hori dela, eta zinduela, eta... Eta ulertzen dugu, eta eskertzen digu, sortzaileei, horrelako egun garrantzitsuetan, eta alako egin izunak dituen, horrelako lanak
hartzea, gurera hurbiltzeko, baina guk ere Goiuri arratsaldeko 6 gertu ditugu, bukatuko dugu, lantxo batzuk beti egin behar ditugu, zuei gaurko edukiek webguneratzeko eta ikusteko aukera izan dezazuen eta bar, baina guk ere gozatu nahi dugu azokaz, eta Durangoko azokaren abenduaren 6ko egitarauak oraindik asko du emateko. Bai, adibidez, gaur arratsaldeko 6etan Clarisa eta Kataldea, mamuak eta bihotzak. Liburu horren aurkezpena egongo da, liburua Arrate Gaina eta Mari Maragirrek egin dute, da Clarisa eta Kataldearen 3. atala, eta aurkezten duten bitartean liburuaren marrazkiak proiektatuko dira. Liburu hontan Clarisa lupabitzen haurtzaroa kontatzen da, eta aldi berean Kataldeak mamu beldurgarri baten misterioa aztertuko du. 6etatik 6:30 izango da Xaguganbaran. Ez da zenba gustatzen zaidan izen hori. Xaguganbara da zoragarria. Beraz, badakizue, Xaguganbaran gaur arratsaldeko 6etan. Ze beste plan bat proposatu behar nizuen, Makonak 6etan... Baina ez da gonbidapenik geratzen. Agortuta dago, Makonak talde lekitxarrak, bere ibilbidearen 10. urteurren ospatzeko bitakora lan berria plazaratuko du, eta, bueno, naua 10 abestiz osatuta dago, eta hainbat kolaboratzaile edukiko dituzte, adibidez, Fermin Muguruza, Lierreko Lidernando, Sorotan Beleko Gorka Sarriegi, baina, esan bezala, agortu dira sarrerak. Baina gauza gehiago dauzkagu. 6:30 Mikel Urdangari. Itzalditxoa dago. Aitzetan diskoa zarituko dira. A ber, egia esan, hobe duzue, lasai egon, eta Mikelek gurean egindako elkartziketa entzutea berriro, da listo. Egia da. Bai, orduan joan zaitezte irudienera tipularen sehaska kanta ikustera. Lander Garroren eskutik, filme emanaldia, 83 minututxo, egiten euri zaparra da hemen Durango. Afaltzera ateratzeko ordu egokian amaituko da, 8:30 inguruan. Hori da, gaina irudienea handago, alde zarraren inguruan, bertan badaude jatetxe goxo-goxoak. Aurten ez dago talorik. Talogiak ez dira etorri. Eta faltan motako ditugu. Talorik ez irudienearen ondoan, baina tipularen sehaska kanta oso ederra da, beraz. Plan proposamena. Antzerkia ere badugu. Antzerkia badugu eta batek esan dit, Goiuri just formula laborategiren ze oso Goiuri da. Eta ez dakit ze esan nahi duen horrek. Eta ez da Oiana Maritorena izan? Hori esan didana? Ez. Hoi ba. Izan da. Ba, ondo ezagutzen zaitu, berak horrela esan badizu. Baina ez dit esan zergatik, ez? Akaso ez duzu joan nahi, eta ez duzu jakin nahi, zer ikusi duen zutaz formol laborategiaren albume emanaldien, Izarok? Bueno, Intza Alkain etorri zen gurera, hitz egin zigun, antzezlan honetaz, eta oso interesgarria iruditu zitzaidan. Beraz, agian alde egingo duten 7etan ikusteko albume. Ba, zuk alum ikustera joan barro duzu, nik beste itzordu bat badaukat. Bueno, lehenago, 7etan ordu berdinean denerako ez du ematen baleukok ikuskizun badu, Iratxuen kantu sekretuak izenekoa, Xaguganbaran izango dena, baina 7 eta 10etan Etxekalte eta Abiren arteko Arimak denboran kontzertu izango da ahotsenean, plateronean, eta, bueno, ba, disko hori aurkeztu ziguten Abitarrek, baino, bueno, ba, Jerai eta Jon Anderrotxe izango dira, Etxekaltekoekin haze saltza montatuko duten soinu proba labur horietan hainbeste musikari bertan kokatzeko, baina nik bat dugu ikusteko. Zer dutan da? 7 eta 10etan. Eta noiz bukatuko da? 8 gutxiagoten. Orduan denbora daukazu gero Joseba Irazoki eta lagunak ikustera joateko? Noski, hori ere planean zegoen. Zure eskuen kilimaldaketa. Baina hortarako ere esango nuke agortu direla gonbidapenak, ez? Ez badaude? Badaude. Eta gure
gure proposamena da, beraz ona da, baino gure proposamenekin edo gure hitzekin ez balin baduzue nahikoa entzun hau. Irazoki futbol jokalaria izango partida nahasienetan ere baloia ukitzen aldi oro jokaldi magiko bat sortzeko gai diren jokalari horietako bat litzateke. Bum! Hoi ba. Zik sanduri. Hori entzun Durangoko azokako webgunek. Gauzat esango izut, imaginatzen dut Joseba Irazoki 80ko hamarkadako kamiseta ez da rasozkoak ez, baina hola lixo xamarrak ziren horiek, lepoan hola tolestu, baina formarik gabeko tolestura horiek, hemen sokarekin lotzen ziren bularreko irekiera txiki horietan hortak, lokaztuta takodun, aluminiozko takodun botekin, atotxa zahar lokaztuan, edota San Mames zahar lokaztuan, bai futbolean, imaginatzen dut Irazoki. Ziur gaur ez dela lokaztuta gertuko holtza gainera, beraz 9 terdietan plana baduzue, Joseba Irazoki eta lagunak, eta durangokazoka.eus webgunean erreserbatu dezakezute lekua. Zuguztuzu gero Durangoko gauean lokatzea bango dela, Goiuri? Durangoko gauean? Ni asko gustatzen zait, aritu naiz aluminiozko takoen inguruan, da asko gustatzen zait espresio hori, gaur ze, tako luzea. Tako luzea da, lokatza dago parrandari sendo heltzeko, takoak behar dituzu eta oso futboletik eratorritako espresioa da, baina asko gustatzen zaite bai horre, parranda giro horretarako erabiltzea. Bueno, izu, Durangon beti egoten da giro goxoa. Agian buelta bat eman dezakegu ikusteko gaur zein dabilen bihurrikerietan. Egingo dugu, baina gauzat esango izut, komunera sartzen mazara, etzarea daite ispiluan begiratu. Zergatik? Ze petik dio, inozuak ispilu bila da biltzela. Aukera bidea Islabak islabari, antza dio nabari, biok berdinak gara parez parean jarri. Parean jarri. Betik berduntzea, hau aipatu pobrea, lokatzetan murgiltzea ez ote da hobea. Ez ote da hobea. Ispilu-txo, erreinuko ergele, atleta naizela dio eta naiz buru erre. Berdinak eta lauak zango biko ispilu, simetria triste honek biok berdindu gaitu. Berdindu gaitu. Ispiluak diztira, omen bere bertute, bi ispiluk parez isladatzen dute. Nire antza aldute. Antza aldute. Ispilu zurrupatzaile inozoen ispilu, erdian harrapatuta zurrupatuko zaitu. Ispilu-txo, erreinuko ergele, atleta naizela bio eta naiz buru erre. Zurrupatzaile inozoen ispilu, erdian harrapatuta zurrupatuko zaitu. Ispilu-txo, erreinuko ergele, atleta naizela bio eta naiz buru
lasaitasuna bizi dune honetan Durangoko azokak txanden arteko, aldaketak datoz, eta hortxe ikusi zakegu paseoan, Idoia Surmendi eta konpainia, badator Goiuri, badator Alain Agirrerekin Amaia Arresendegiluz, eta guztiak bere martxa berreskuratzen du bapatean gure lasaitasun zoro honetan, baina esan da bezala, eta itezte inozak bezala ispilu bila ibili. Gu segituan gara, esan da bezala Alaine Agirrerekin. Amatasuna eta ez amatasuna. Ama izatearen, ama izateko desioaren, ama izan eta izateari ustearen gorabera eta sentimendu korapiloa. Bizipenen mina eta minaren lekua gure gorputzean, gure gorputzaren lekua minean. Karenak ematen duen guztia, oinarrizko babesa, galdu behar izatea, ezin liteke laburtu. Sarak, protagonistak bizitzen duen guztia minutu batzuetan, ez baita minutu batzuetan konta daiteken istorioa. Alain Agirrek eman dio ahotsa Sararen eta amatasunaren arteko harremanari. Eman dio ahotsa Sarari, eta beraz, emakume askori, Karena eleberrian. Maitasunez minez beteta dagoen liburua da, eta informazioz, sentipenez eta teknimoz. Haurdunaldiak eta abortuak dakartzaten eragin guztiek osatzen dute eleberri hau. Gaur, Durangon, Karena aurkezten dago, baina denbora tartetxo bat laburtzea lortu dugu eta bigarren kafea hartzera etorri da gurekin. Ongi etorri, Alaine. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, listo, hemen dago. Eta kosta iten zait despegatzea irakurlengandik bai. Eta Seinale ona da hoi, Bai, junez bere bila eta zeuden pila bat pertsona itxoiten firmatzeko eta esaten dut aiema. Bueno, libratuko da, eta gero batean, etorri da beste pertsona bat. Baina, klaro, gero beste txanda sartzerakoan, beste pertsona horrek estandean egon martzun ere, eta esan dut, azkeneko tartetxoa eta bagoaz. Gauza bat ona dauka honek guztiak. Durangon, deno gaude zentzu berdinari begira eta zentzu berdinen arraunean. Bai. Eta guk, eta gure entzuleek ulertzen dute, sortzaile bat itxuin behar izatea, diskoak, liburuak saltzen edo sinatzen dagoelako. Noski, bueno, claro, nik ere esan behar dizuet, asko eskertzen dizu edala aukera, baina, claro, irakurle bat aurrean baldin badukat, ni irakurlearen zanago. Noski. Ematen du holan, ez dakit, ondo gelditzeko esan dako gauza bat, baina benetan esan dizuet, niretzat, nire liburuak irakurtzen dituztenean eta kontatzen diatenean zer bizi izan duten eta zer espero duten liburu honen gandik, edo ez dakit, berbetaldi labur hori daukagunean, da betetasuna, bakizu. Liburua berpiztu egiten da. Normala da, gainera, azkeneko liburua, Karena, bada liburu bat, zuk irakurri, zuk hausnartu, hausnarketa hori ingurukoekin konpartitu eta, Alainerekin gainera hitz egiteko aukera badaukazu, ze esan bezala ez da minutu batzutako istorio bat, ez da, benetan sakona da eta istorio oso gogorra, uste duguna baina ohikoagoa eta gutxi hitz egiten den istorio bat kontatzen du. Ez dakit zu nola sentitzen zaren Karena jai ondoren, baina benetan, nik irakurri dut eta benetan dela oso liburu, hori ez, oraindik hausnartzen ari naizen horren inguruan. Bai, gorputzean behar bada galditu zaizu eta horre denbora beharko du ez da rekolokatzeko, posten naiz. Klabe batzu bota dituzu eta, horietako bat da, niretzat oso importantea, badala hausnartzeko, gai batzuk edo planteatzen dituela,
eta elkarrekin komentatzeko ere, ez da? Nik uste ondo legokela ohartzea amatasuna beste gauza asko bezala ez dela bakarra, ez da? Naiz eta kontakizun bakarra kontatzen diguten amatasunak daudela pluralean esango nuke, eta amatasuna bizitzeko hainbat eta hainbat modu. Eta hori ematen duen ikuste elkarrizketa. Elkarrekin hitz egingo bagenu gehiago gai hauetaz, ohartuko ginateke poliedrikoa dela, eta kontua zein da zuk esan duzuna, beste klabetako bat, eta da isildu egiten dela, tapatu egiten da amatasunaren alderdi asko. Kasu honetan, aipatu duzun bezala, ama izan nahi, baina ezina, etorrek eragiten duen mina, ez da? Laguntza bidezko ugalketa tekniketara jo behar izatea, eta horien kostuak eta albokalteak bizitzea, norberaren gorputzean, bikote harremanean, poltsikoan, ez dakit, ez da? Gai asko dira isiltzen direnak abortua bera, dolu gestazionala da, lekurik ematen etzaion dolua. Eta gizarteak lekurik ezpadio ematen, nekez eman halko diogu guk geuk, baimena, geure buruei, hori sentitzeko. Eta ezingo diogu eman espazioa, behar duen espazioa. Bai, eta hau liburuan irakurri duenak, edo irakurriko duenak jakingo du, Sararen ahotsean, edo Sararen azalean, oso modu zehatzean azaltzen da emozio bidez, errealitate bidez, teknizismo bidez, lanketa handia dauka liburu honek zentzu guztietan. Irakurlearentzat irakurtzen duenean, zuk esan dezun bezala ez, kolokatzeko pixka bat zure barruan, baina suposatzen dut zuretzako ere prozesu guzti bat izan dela liburu hau idaztea. Bai, ondo esan duzu, prozesu bat izan da, ikusi dut Sara bera aldatzen, egin duen bidaia horretan zehar, nahi baduzu gero hitz egingo dugu horretaz, baina konturatu naiz, ni neu ere aldatu egin naizela, liburu hau idatzi ahala, ez da? Eta bai, lan handia eskatu dit, nik uste nire proiektuen artean anbiziotsuena edo hau izan dela, zabalen ere bai, liburu hasi nuen pentsatuz abortuaz eta dolu gestazionalaz hitz egingo nuela, eta hasi ziren ateratzen hainbat eta hainbat gai, eta enituen utzi nahi kanpoan beste asko, ez da? Ama bakarra izatearen gaiare agertzen da, ez dauka behar bada beste gai batzuek bezain beste leku, baina hor dago. Bikote mailan batek daukan nahia, besteak daukanarekin batzuetan talkak egoten dira eta hoiek ere nahi izan ditut sartu. Orduan gai asko daude, kosta zait oraingoan topatzea egitura edo kolas hori, arkitektura hori, nahi oso pozik nago. Gero egia esan gainera ez dut aipatu, baina dokumentazio lan handia dago, aipatzen zenuen, eta arrazoia duzu pixkat, teknizismoak agertzen dira, eta pixkat estilo zientifiko baterantzero lerratzen dira zenbait atal, ezta? Edo zenbait hausnarketa. Kasu horretan behar izan dut ginekologo baten laguntza, Mikel Mantzizidorrena laguna dut, eta berak pixkat berari bota izan dizkiot hainbat galdera, hau nola esaten da, hau nola egiten duzue, interneten ere asko irakurri dut, eta gero behar bada garrantzitsuena, importantea da dokumentazio lan horren bitartez novelari sinisgarritasuna ematea, agertzea, hitz tekniko batzuk eta bar. Baina ez da guztiz fidela izan behar horre, ez da hain importantea. Bai alegia emakume askorekin hitz egin dut, eta jaso nahi izan ditut beraien ahotsak. Nik liburu hau ezingo nuke idatzi, espanu irakurri, gai horietaz, eta espanu hausnartu, eta espanio amatasunari begiratu angelu guzti horietatik. Eta behar bada hori da kontua, ez da? Amatasunari leku bakarretik begiratzen diogula, eta hemen nahi nuen apurtu hori eta beste bide batzuetatik iritsi amatasunera. Bide batez, errebindikatzen da amatasun asko daudela, eta ez bakarrik umea jaio denean, edo norberak biologikoki eta bere tripatik eta bere erditzetik eukitako ume bat, hori ez da ama bakarra, ama asko. Aspaldi, baletan
Sertxek maleta prest du eta usted guk ere maleta prestatu behar diogula nahi gabere alaineri. Ze motxe egiten den, de verdad, saio hau. Baina, esan bezala hau ez da minutu batzutan hitz egiteko gaia, eta, bueno, liburuaren aurkezpena ez da, eta gutxiago gaia. Dugu alainek. Beraz, luzatuko diogu konbia etortzere eta honen inguruan hitz egiteko beharra badagolako. Deseatzen egongo naiz. Eta hor utzi dugu hor, eta nahi duena hurbilduko da. Hoi da. Egitera elkarrekin honetaz. Hori da. Eskerrik asko. Mila esker, zuei. Eskerrik asko Alain Agirreri, eta guk agurtu beharra daukagu Goiuri Zeiza bihar arte hemen Durango jarraituko du tope Amaia Sendegiluz zuri ere, datorren astelehen arte orduan ja gure laborategian Tolosan izango gara. Eta zuri entzule nahi baduzu bihar 4:00 aurrera hementsi izango gara bigarren kafean naiz irratiaren sintonian. Keep calm and bigarren kafea. Ez eman hautatzeko itxasoa eta lehorraren artian. Ez eman hautatzeko kresalusain edo zure grazia. Gustora bizi naiz ni lerro finta gazi gozo honetan. Gustora bizi naiz ni itxas lanean. Ez eman hautatzeko gorrien itxas fin badela nire bizilekua. Marrazturiko mapetatik iesi itxasoan. Beste beldurrak jota haingura behar dut moda, da sentitu zure babesa. Itxasoarekin bakarrik galduko nintzatek eta lehorrarekin. Hautatzeko, laster, bueltatuko nahi.